aprobetxatu behar dira. Hortxe ikusten ditugu lehen zatiko zenbakiak. Sansek 3 jaurtiketa egin ditu, bat atera joan da, Amorebietak 5, bat atera, 8 falta egin dituzte etxekoek, 6 bizkaitarrek, txartel hori bakarra, Odeik ikusi du lehenengo zatian, 3 korner atera ditu Amorebietak, 4 aldiz jokoz kanpo, 2 aldiz Sanse, baloia gehiago etxekoek izan dute, baina gehiago ikusi dugu baloia Sanseren zelaian lehen zati honetan. Jokalariak dagoeneko berdegunean, bigarren zatia hasteko prest, ez dago momentuz aldaketarik, ez alde batean ez da bestean ere, eta bigarren zati honetan Amorebietak jarriko du baloia jokuan. Xabier, barkatuko jazu gauza bat konpotze aldera, Erandiokoa dela esan dugu, eta ez dala, Lutxanakoa dela garbi utzi nahi izan du, hori, Ander Alaina Lutxanako jokalaria. Behin ere, uste dut, joan zen urtean erreportai bat egintzen nuen berarekin, Ander Alainarekin Joseba, eta gero esan zizun horrelako zerbait, ez da? Bai, horixe esan zian, horrelako ez, horixe esan zian, eta bueno, ez da erreza hainbeste datu buruan edukitzea, barkamena eskatu diogu, eta baita eskerrak ere berak emaniko hitzengatik. Lutxanakoa da. Hasi da bigarren zatia, egia esan, Josebak lehen aipatu du, Eiztariak, Usoa, Geisten eta Barru urrian sartu garela, baina jendea ondartzan, Joanan, oraindik. Nola dauden ondartzan, pentsa, ez da urrian egon. Batzuk ondartzan da, beste batzuk ondartzetik ies bero handi egiten duelako. Bai. Eta Eiztariak gora begira, Joseba, baina ez da... Alaxe da bai, izozki saltzaileak eskuak igurzten ari dira gaur ere. Perretxekuek ere ez da saldu oraindik, euria behar dugu. Osea, honek esan nahi du perretxekurik ez dago. Ez dago perretxekurik momentuz. Aldaketa klimatikoa izango da gian. Ez da aprobetxatu inbera dagoena. Jenteak aukera balin baduka aprobetxatu dezala. Eta hasi dira, berotze ariketa kalde batean eta bestean Sanseri dagokionez 3 jokalari jarri ditu Mejo Kodrok, tartean Semea, bi aurrelari haundi, ez da, Kenan eta Jonathan. Eta bestea Beitia dela uste dut. Alaxe da bai, Beitia Mutrikuarra. Eta Amorebitan ere 3 jokalari berotze ariketak egiten, gogoratu, aulkian intxaurraga dituen jokalariak, Aitor Vitoria, Kandelas, Gurtubai, Zarandona eta Zarrabeitia. Roiok hartu du, Pardorekin jokatu du, baloi horiek, Joanan, atezainak hartuta erdira ateratzen direnak, batzutan argiak izaten dira, aukera ematen dutena, baina arriskutsuak ere bai, taldia irtetzen. Normalean atezainak askoakin atera behar du, atea behar balin badu da, lerroa puskatzen duelako, pasatu egiten duelako, eta horrek jarraipen bat abantaila lortzeko. Hori da, jarraipen bat izango du, abantaila lortuko du, eta abantaila hortatik zerbait atera egiteko. Eta hori da garrantzitsuna, ez? Zuk eskoakin atera bakarrik, baina lerrorik ez baizu puskatzen, ez ateratzea bezala da. Ez zure aterako. Beste gauda da, zure konzeptu futbolekoa hortik hastea, ez? Nik ez da lerrorik pasatuko, baina hortik hasiko nahi futbolean. Bale, baina hori ez da gertatu hor, ez. Eta kornerra, Sanseren aldeko kornerra, zaldua, atzelari ikusi dugu gora iristen, bere gainean zegoen Larreategi, azkenean Bizkaitarrak ikutu du baloia kanpora joan da, kornerra eskubi aldetik aterako du Kastainedak. Hor da, baloia bigarren zutoinera, zuzenean beste aldetik kanpora, ez da iritsi Inigo Rodríguez. Ez da izen ikusi genuen gola. Bigarreko zutoina, Inigo Rodríguezek barrura botatzen du, berriro jokoan ipintzen du, eta gero arrematatzen dute da. Eta esan behar dugu, lehen zatian zalantza bat izan dugu, Etxebaguren edo Etxabeguren zerrote zen, eta argitu diute bere gurasoak ere hemen dira, Armaietan, Zubietan, Etxabeguren. Beraz, gaurko honetan, hemen, eta hau egia esan normalena horixe zen, Zubietan etxean ondo idaztea, Gasteizen idatzi ziguten, 11koak ematerakoan gaizki, beraz, Etxabeguren, Sanseko zentrala, Gaztainagaren ondoan ari dena. Ubiz, lurrean min hartuta, falta Amorebietaren alde. Imazek jarri du baloia, berak aterako du falta. Sanseko jokalari guztiak atzean, defentsa lanetan, ez du inor goian uzten Kodrok. Bi esian, Sangali ere hortartean, beste guztiak area barruan. Imaz. Atera du falta Imazek, Sansek urrundu,
Eta Baspada ere. Larreategik, hori da, bazpare katu gora eta kontrarasoa saiestu behintzat. Hor jokalderik horrena hori zen. Bai, gertu zuen, kontrolatzen hasten bazera horre. Horre zu askena izan da eta baloia ez, ni jokatu ingo dut hemen eta bar, azkenean nik usten dut baspada ere, luze, pini eta gero hortiken horre jokatzen ez, albaliko. Falta argia, Pardori. Etxabe gurenek azkarratera du Ros. Gaztañaga. Gaztañeda eta berriz ere Gaztañaga. Horrez dute ritmori sartzen, besteak itxaron egiten dute. Bai, zentralari usten diote horra iristen, egia da. Baina zentrala ez da usartzen, pixka sakontzen hor, lerro artean sakontzen, itxingo diotelako, baina izte balina dute nunbaiten egongo da, leku bat. Eta bat emata bakarrik egongo da, bat emata atera behar durako bere lekutik zu tapatzera ez. Baina... Herbias, Sijuan egintzaio baloia. Kora bota du Amorebietak, Kastañedak aterako du alboko sakea. Herbiasek berriz ere Kastañedari eman dio, Oskoidi zen. Baina hor, eman dio berari eta ies egin dio. Eman da berriro ere. Burua eskaini ez da. Bai, aurkeztu behar da, eskaini behar da, baloi hori hartzeko eta hortikan bestalderak hartzeko. Erdirak eta Amorebietak baloia gora, errematea, Zutoinera eta Arroyoren eskuetara. Haze aukera, Amorebietako bi jokalari zeuden erremate egiteko, hor Intxaurragaren aurpegia ikusi dugu, begira, hor erdirak eta burukada zaila, baina ondo egindakoa Zutoinera eta Zutoinetik bueltan atezainak harrapatu du baloia. Aukera oso ona Amorebietak. Atezainaren gauza ona izan da jarraitu indula jokaldia, ez du etxi, eta Zutoina jodunean presegoen baloia hartzeko, askotan etxi egiten da eta utzi egiten da, eta... Kastañedak indartsu baloia gora, Iñigo Rodríguezek buruz ikutu eta gero Igor Etxebarrieta nagusi berak hartu du baloia. Luze Ander Vitoria kontrolatu du, Gaztañaga bere aurrean. Erdiratu egin du Ander Vitoria baloia arean sartuz. Zaldua kurrundu, berriz ere Ander Vitoria. Buru altxatu, Aldalur rimandio, Aldalur rekeinua, Aldalur arean sartu da ezkerrez jaurtik eta kanpora gutxigatik ez zuen angelu handirik alare jaurtitze erabaki du Aldalurrek. Kanpora joan zaio ateko sakea. Moldatu da, jokaldi hona antolatu dute eta Aldalur berriro ere gora iristen. Badaki berak gora iristu alima da, Pablo Herbiasek arazo handiak izango dituela. Eta bera behin eta berriro hori nahi du, ez? Han badao zulotxo bat apotxatu dezakena, gero bera bukatzen izan du jokaldi hemen ikusten da. Baina hori inbat zeukan baloi ezke are aurrean, ez? Igual hobeto kokatuta jaurtiketa egiteko. Berak uste gabean arbatzen izan du, bera bukatzea jokaldia. Arazoak ditu Sansek baloia ateratzeko orain, Motzean ateratzen hasten badira, presioa egiten dio Amorebietak. Orain Zebaierdia zeharkatzea lortu du Ruben Pardok, keinu bat egin du. Erdira, Oskoidi kontrolatu du, berriz ere Ruben Pardok erdiratu, Oskoidirentzat ez da iritsi, atzelariak urrundu. Ros eta Pardo, azkenean baloia berreskuratu du Sansek, Gaztañega, Kastañeda hegalean. Aurrera jarraitzen du atzelariak, erdiratu egingo du, erdirak eta Josu Oskoidik. Erremate egin nahi zuen pase atzera Pardo, sondo defentsa lanetan Odei. Kontrarasoan orain Amorebieta, baloi alde batetik bestera, ondo eraman dute kontrarasoan, Ander Vitoria baino lehenago iritsi da Arroyo. Jokaldia, kontrarasoa ondo antolatuta zegoen, gauza ondo egin dituzte luzetxo azkeneko pasea, atezain ondo atera zegoen. Eta aurreko jokaldian, Kastañedaren erdirak eta Oskoidik ez du harrapatu, gutxigatik, zetorkion moduan erremate egiteko asmoa zuen. Eta gero ze ondo defentsa lanetan Odei, Ruben Pardoren jaurtik eta hori tapatzeko. Zaldua. Falta. Ibaik falta. Soinu ere gogorra izan da hor, talka soinu hori.
Zalduaren keinua eta Ibairen falta, Ruben Pardok aterako du falta. Gaztañaga eta Ros geratzen dira atzean. Amorebieta goian jokalari bat utzi duelako. Ruben Pardo ateratzeko prest. Ipini du baloia, ez dago errematerik. Alboko sakea Sansek aterako du. Herbias. Galdu egin du Herbiasek. Kontrarasoan Ubiz. Goian Muñoz guren Ubizek jarraitzen du baloiarekin. Kendu egin diote faltari gabe epaianen ustez. Ozkoidi. Atzera, Gaztañaga. Ozkoidi. Ozkoidik atzera, atezainari. Doin Reala Osanse pasintzi puntu batekin hor baloi ateratzekoan behartu gabe. Lasai jokatuz. Zaldua. Sangaliren mugimendua, barrura. Iñigo Rodríguez. Ruben Pardok pasea ezkerrera atzera. Alare Herbias baloiarekin. Pardo. Oraindik erasoan jarraituko du Sansek. Hor da Zaldua. Ros. Pardo. Etzenaz txarra asmoa, baina pasea kanpora joan zaio. Hain ritmo pixka bat sartu dio Sansek. Hor ikusten da horreko jokaldia. Bai. Eta Odeirien lana bere burua nola bota duen lurrera baloi hori mozteko. Hain beste puntu bat dauka, beste martxa bat sartu du Sansek. Motxean gehiago ikutzen ari da, errezago ateratzen, mugimendu gehiago dago. Baloia ez daukana errezago mugitzen da. Eta hori Amorebitak arazo gehiago dauka. Dugu zango golaukera asko sortu duenik, baina bai baloiak ondo jokatuta ateratzen dira zelai erditik eta leku honetara iristen nahi dira. Orain gaizki dutxe egin du pasean Amorebietako jokalariak zuzenean kanpora. Ateko sakea Roiok egingo du Sanseko atezainak. Randalurrek ikusi du pasea ustela izan da. Joseba zure ondoti pasada Jonatan, zemuzko. Sekulako itzala. Bai, ez da? Somatu dut. Goialdeak ilundu dira. Kalari oso garaia. Ben ikusi genuen gainera debuta egiten. Gogoan baduzue, Eibarren aurkako partiduan. Bai. Eta gaur hainbat asteren ostean berriro ere bueltatu egingo da. Ander Vitoriako. Baloia eskuarekin ikutu du naita gainera. Epaiak ez du ezer ikusi. Herbias eta Aldalur nagusi. Elorriagak beste aldera, baloia ez da kanpora joan. Ibai berreskuratu duelako aukera du orain Sangalik. Sangalik jarraitzen du baloiarekin oso zaila zen erditik nahi zuen jarraitu, baina ez zegoen hor lekurik. Mugimendua Josu Ozkoidik egin dio. Mugimendua egin duen momentuan orduan da pasea, baina pase hori zaila da. Hor, neurtu behar da dena eta oso zaila da. Garbi ikusten dena da, beste martxa bat sartu duela Sansek. Eta ja hor, Amorebitak zinean bezala dagoela, ez? Hor arazo gehiago dauka. Ikusi dugu Lorriaga ere baloia urruntzerako garaian arazo handia zituela, oain errez jokatzen nahi dira, baloia gutxi eraman, baina askotan ikutu eta nik uste horrek min asko egiten diola momentu honetan, ez? Zalata guztiz ere, utzean daude eta bolara txarrak etortzen direanean egin behar dena da, aldan neurrian atea utzean mantendu, taldea juntatu, lan ona egin, pixka bat itzaltzen denean bestea, zuk aprobetxatu. Eta hortxe, Mejo Kodroren arratseko lehen aldaketa. Rodríguezek zelaia utzi, eta irudietan duzuen hau, 15 zenbakiarekin berdeguneratuko da. Jonatan, Nani Zaiamo. Segurako markak eta egin dio Marrasainak, jota begiratu dizkio. Dana. Haze, ia paindegira joaten dene galdetuko zion agian. Perrik. Neymarren ia paindegira, ziurrenik. Perrik. Sans erasoan Josu Ozkoidi, ez da iritsi. Atzelaria. Elorriaga iritsi da lehenago. Etxabeguren. Zaldua. Berriz ere Etxabeguren. Beste alderan da Gaztañaga, alare
Castañeda iritsiko da, iristen bada bai. Gaztainagari eman dio. Hor, lasai da Amorebi eta zain. Castañeda. Ozkoidi. Elorriagak urrundu. Gaztainaga bere gainean Muñoz Buren. Eta Gaztak atezainari eman dio. Baina azkenean kanpora hor beste aukeraren bat ere bazuten. Beste aldean Txabe Guren bakarrik zegoelako, baina Bazpare Roiok kanpora bota du. Ez du arriskurik hartzea nahi izan. Alboko sakea Amorebietak aterako du. Momentu hau egona dira Amorebietarentzako, pixka bat lasaitasun puntu bat. Sanse nagusitzen ari zen, gainera iristen ari inguru horietara, eta hor egotearekin arnasa pixka bat hartuko du, entrenatzaile pentsatzeko aukera ere badauka. Eta abertzen movimentu egiten du. Beste bat ere berotzera, beraz, Kodrok atezaina kenduta, Mandaluniz alde batera utzita beste guztiak berotzen jarri ditu. Bat zelairatu du dagoeneko Jonatan. Eta Plaza, Beitia eta Kenan berotzen ari dira. Horrez dago berotzen gehiagi aritzeko beharra hundirik. Egin behar ordea. Hor izerdia errez botako dute. Beroketak eta azkenean garrantzitzuena beroketa horretan garrosari garrantzitzuena lusaketak izaten dira ez. Bai. Eta hor egin behar da karrerak eta tamainean, neurrian, baina lusatuta ondo zergatik hor nahazten da jendea. Bero egiten du da beroketak. Aukera Amorebietak paseatzera. Muñezuren hortxe zen, Imaz. Arean sartu da Imaz txikia. Atera du Sangalik, erdiratu egin du eskubiarekin Roio. Horrea eritxiteko, ni beti izaten dut. Bigarrengo zutoinean beti ongo da jendea. Lehenengo tapatuta ongo da normalean. Eta bigarrengo beti. Lurrean geratu da zaldua eta orain bai txartela ikusiko du Larreategik. Egia esan epaileak jokua etetea erabaki du. Marrazainak atxatu diolako. Marrazainak esan dio, baina marratza... Barne mikro horretatik esan dio, pitazak, holako zer esan dio, adierazizak, baina bestela joko aurrera zioan. Baina aurrera joan, baloia bestaldera zijoan, Pablo Herriaresena, gerodik gelditzen danean. Txartela gero atera, horregatik jokua beste aldera ezkerrera eman dute, Herbiase kontrolatu behar zuen, eta abantaiaren legea adieraztako jokaldia zen. Marrazaina... Epailean erabakia da azkenean. Bai, itxaron eta gero esango dizu. Epaileak barrazaina jaso du hor, konpon. Jokak jarraitu, gero geldituko duzu. Herbias. Eta Kodrok Herbiasei jokoan gehiago kolaboratzeko eskatzen dio. Barrutik pasea Ozkoidirekin jokatu du hor Peredak besoa edo eskua erabili ote duen Galdezka. Ikusi ditugu Sanseko jokalariak Galdezka edo protestan. Du ezer ikusi epaileak. Ikutu gozian, Bai, zerbait bai izan da. Ozkoidi. Sangali. Pardo. Ruben Pardo jarraitzen du, eskubian zaldua du, badu denbora erdiratzeko. Kontrola joan egintzaio, alare baloiarekin jarraitzen du zalduak, erdiratu egin du. Ondo atera du, berriro ikazelan egiten duen Odei honek, defentsa lanean nola sartzen den horre, zentralen artean. Bai. Larri, ja jokalari batzuek nekatuta, Muñoz Guren ikusten dugu atzea etorri dela. Imaz, jaurtik eta berriro baloia Imazentzat, Pardo berreskuratu du. Joku arriskutsua adirazi du, nik uste dut hor Ruben Pardo baloia kontrolatu egin duela, jetxik egin duela. Baina hemen ere hasieran ez zeukan, ez? Adierazteko asmorik, berandu. Aukera Amorebietarentzat. Naiz eta atakoa gara gutxi. Urruti zegoela, ez zegoela mina emateko arriskurik. Hori da. Ondo irabazi du baloia iristen da, ez dauka arazorik. Imazek hanka kokatuta zuen kontrolatzeko, goitik bera jisteko baloia, eta Ruben Pardo kendu egin dio, baina lehenago sartu duelako hanka. Eta aukera Amorebietarentzat. Hain kontuz, lehenengo zatian ikusi dugu zuzen jotzen. Imaz, jaurtik eta oso nazen, Ruben eskuarekin atera du. Orain ez da zuzena jaurtik eta ikutu egin behar dute motzean, ea zer egiten duten. Baloia Imazentzat honek jaurti, Roiok hartu egin du baloia, ondo atezaina. Garrantzitsua da hori, hor bigarrengo baloirik ez ustea, oso garrantzitsua. Herbias, kontrarasoan Sanse. Eta gero ritmoa eman partiduari.
Aurkari gainditu du, Sangaliri eman dio hegalean